Bueno, ba, ongi etorriak, arratsaldeon, eskerrik asko ona etortzeagatik, eskerrik asko Antoni eta Unai. Dakizuenez, maiatzaren 12 arte badukagu Gursi buruzko erakusketa hau hemen museoan, Gernikan, eta bertan Angel Lekuonari, Angel Lekuonaren aipu bat egiten da, eta kontatzen da pizka bat, eta bueno, egia da aspalditik hitz egin genuen nahi agunen batean musean zer zer egiten genuen, eta hau pues aukera ederra da hori egin alizateko. Lotzeko bi gauzak, bueno, bereik ez digute bakarrik hitz egingo guzetaz eta angeletaz, ez da hitz egingo digute orokorrean eta pizka bat egindako ibilbide guztia. Eta, bueno, pues, bereik dira gaur protagonista, orduan mila esker etortzeagatik, eta bueno, zuei usten dizue bideoa jarriko digute lehenago, ez da, eta gero momenturen batean baldin bauko hor tekniko gizu zer, ba, bueno, jarraituko dugu bizketan hori lortzen dugu. Bai. Bueno. A ber, gure, arratsaldeon, eskerrik asko, lehenengo hasiko gara bideo bateraz, ba, gure izan dize, da, Unaik eta Bilok zelan, gure Unaien ikerketa eta neurie zelan alako baten topo ine, ber? Eta kasualidade, edo kasualidades, historia paraleloak zelan lotzen diren. Unaik, hasi izan, Enric Monaren historia kontaten, Enric Moner izan, Figueresko preso bat, ez da gildu zuen El Impostor novela, Javier Cercasena, eta hor agertzen da Enric Marco. Enric Marco esan El Impostor. Enric Marco esan zuen, bera Frozen Burre Gonzala, baina bera egon beharren Enric Moner egon zan. Unai hori lehidu ban, eta bueno, bera konta dizkula, ditxo beto zelan. Zeran hasi zan, eta gero ikusiko dut bideo txorrizta. Kontua irakurri nuenean liburua, konturatu nintzen, ba, bertan zegoela zer benetako deportatuaren berri zen batean. Ia bakarrik batean zen, Figueresan jaio zela eta ez dira. Orduan, karo, epilogo bat eran zuela, pentsatu zuen. Eta horta, hasi nintzen, arakatzen, artxiboetan, topatu arte, kere familia, eta gertatu zena ere ez ekiten. Orduan, horrek eraman ninduen apurtxo bat gehiago jakitera. Eta, bai, berak esan dugu moduan, elkartu ginen, pues ala behar ez, esan, gero kontatik dugu. Txil dau, play. Bueno, bideo hau, Oier Plazak egin du. Bueno. Rangi všechno zastavilo v roce 2040 nástupem Reinhard na Heinricha, kde přijel sopa a začal vyjednávat, jak by se u nás spalovali oběti se karáky. Berto nebo se na důradu František Suchy, se vám kasují ben, se vám a gingoni bete. Hartzen zuen zerrenda eta kopiatzen zuen animatea. Bitartean, errautzoiek bazituen gordeta ontsietan, eta zenbaki bat jartzen ziren. Semeari esaten zion, kopia, egizu eta gorde. Bi mila, berrun bat, bider egin zuen hori. Ozela, gure amak urtietan da urtietan eskutat aukan kartie. Su hija ha sido víctima de la barbarie nazi.
habiendo sido fusilado por la SS el día 10 de abril de 1945 en la carretera, marchando a trabajar de Krnia a Radisko, en Moldav, Praga, República Checa. Bere gorpue, edaten dabe, Pragako estrazunitzeko erraustegi horretara, agindu izaten zan. Artu gorpue, erre eta erraltzak botako postela. Durante 77 años y obviamente crees que está muerto, pero no tienes más certeza, no sabes dónde están sus restos. Te deja un sentimiento de obra inacabada. Entonces, al no poder localizaros, lo enterraron en ese crematorio militar que está cerca de París. Está ahí, en estos momentos está ahí. Estoy que me tiembla las manos. El teléfono me tiembla en el oído. Te lo agradezco enormemente porque de verdad no, nunca supimos su paradero. Sí, así siempre entra la paciente por el otro lado. El administrador de ese crematorio, llamado Franciszek Suchy, recogió las cenizas de Antonio Clemente Joda y las de otras personas y las escondió. Němci, kteří byli na určité věci velmi opatrní, mu dávali papíry. Es un gran honor para mí. Les deseo todo lo mejor para su vida, y que no se les olvide nunca que aquí yacen sus héroes. Bueno, ba, hemen kontako dugun historia hor agertzen izen dela, bueno, berdintxo da. Zazpi lagun horren historia, Angel Lekuen, Agustu Litarra, Enric Moral Castel Figueres ekue, Antoni Medina Motri lekue, Elmala, Granada, Vicente Vila Cuenca, Alberic Valencia kue, Rafael Moya, Atrats, Ildes Baleas, Antonio Clemente Antas Almeriakue eta Pedro Raga Castel Udekonakue. Honen ibilbidie konpienetik, bera, berbera izan zen. Konpienetik urte ben, urtarrilean. Mila dere ziren da, berrogu eta laugarren urtien urtarrilean. Amazazpi zen, eta Estrasnitzen erraustu ebe zen. Radiskoko azpi esparru horretan egon ziren, oza, Buchenwald eta Frosengo ziren, alemanen konzentrazio esparruak, Radisko izetan Frosio burruko azpi esparru bat. Bertorakoan ziren, azpi esparru txikile, hauze da, izen zara, irulun bat lagun egon ziren hor, eta honek zazpirek, fusilatu ebe zen, egun berberetan izite, apirila negatzi amar eta Antonio Clemente Furtzo ebelua, baina danak, bere errauz guztitzek, Estrasnitzeko errauzte egiten, errauztu ebe zen. Sei honek, Antonio Clemente kendute, errauts horrek, Estrasnitzeko errauzte egiten jarraitzen dabe. Antonio Clementenak, Pariseko iparraldeko kanposatu baten dauz, baina horrek unai kontako dozku, zeberak egin bane aurkikuntza kurioso hori. Bai, bueno, la... hemen ikusten duzuen, hau da, administradorearen semea. Eta, bueno, ba, bere semea historio ikaragarria ere badu, Franciszek Suchy semea, eta kontua da, aitak egiten zituela zerrenda batzuk, izkutuan. SS-ak jasotzen zituzten,
gorpuak estranitzen Pragan bertan, eta gauan bakarrik esaten zileten erre esazuz gaz, eta ez esazuz errekuntan, ez errez. Orduan, izkutuan, berak apuntatzen egiten zituen zenbak, zenbakiak, presoko zenbakiak, eta bere gaiote eguna eta lekua ere. Eta semeari, Gabaz bukatzen zuenean bere lana, ematen zion semeari, 16 urte zituen garai horretan, eta zerrenda horiek kopiatu egiten zuen, garbira pasatu, eta liburuen artean gorde. Eta, bueno, ba, hortik urte asko zara, semeak utzi zituen eta ikertu egin ostean horiek eta aitak egindakoak garbira pasatu zituenean, ba, konturatu ginen batzuk frantsesak bai eraman zituztela Frantzia. Hau da, berak izkutatutako errautzak eta ontziak ere kotejatu egin zituzten zerrenda horiek eta frantsesak esan zuten, bueno, ba, eraman gure. 1900 eta 45 eta 46 artean. Eta, karo, zerrenda horiek bat abestearekin ikusterakoan konturatu, espainol asko Frantzia arrakatuta zeuden erresistentzia egiteagatik. Eta asko zeukaten izena frantsestuta. Henri Moner, adibidez, Henri Monet, eta Antonio Clemente, Antoine Clément. Orduan frantsesak esango zuten, bueno, hau frantsesa denez, eramango dugu. Eta bien, hau da, espainolen eta frantsesen zerrenda gu ikustera ba, konturatu ginen, ba, berdina ziren, data berdina zeuka, eta herria jartzen zuen bera. Eta beraiek pera ulertzen zuten, zeren grafia eskuz egin zuen esugik, ubea neko barroko egin zuen eta pe bat zirudien. Orduan, pera eta frantzesek esan zuten, bueno, Antoine Clément, perai, peraiko herri batekoa da. Eta lan zuten, eta bueno, konturatu ginen, ba, horrela esela, eta orduan, karo, frantzesek ez zuten topatu norimon errautze ontsi hori, eta azkenean ehortzi zuten, ba, hilerri militar batean. Eta horrein, da, bakarra, espainol bakarra, ba, dakiguna benetan, dagozela bere errautza, bere hilerri horretan. Horrela, bitxikeri bat, historio guzti honetan. Comentaos, Enric Marco, el impostor y el impostor. Hau, Enric Moner, Castelsan, Figueresekuek, Tronek Enric Marko, egon zan han Flossenburen ikertzen daztak izan, da berak, alako baten berak esan zuen. No, no, si jo estaba en Flossenburen, egiteko el número preso 6.000 y pico, no sé cómo, eta bera esan zan gero presidente de la Vital del Mahausen, eta secretario general de la CNT, o sea, fenómeno bat zan. Zega etxe, egin eban? Ba, ez dakik guk, ze dagoako elkarrizketa txeko bat, eta gana gertzen da dira, sí, bueno, pues total, ¿quién sabe quién era ese? Henri Moner, nadie. Hola, mi cariño, está más o menos, está diciendo nadie. Total, era uno, si tenía que morir. Hola, me acabas de ver el cariz que te da. Era el antzun lotxagabe bat, más o menos. Es urtero bat zen, eta arrapatu duen zen, arrapatu duen zuten, arrapatu duen zuen historia gile bat, hau da, gehien ikertu duen Espainian Benito Bermejo ditzen dena, eta garai batean izan zen eskandalu bat. Bueno, hasiko gara batxu bat. Bai, hasiko gara batxu bat. Bai. Bueno, hasi ginen, bai Anton eta bio, mugatuta gondena batxu bat, gure esango nuke Angel Lekuna eta ni Henri Moneren historian. Baina, elkartu ginenean, hasi ginen batxu bat, ikerketa hori zabaltzen. Eta konturatu ginen, Radiskon ez ziren egon Enrik eta Angel bakarrik. Egon ziren, beste, 38, 40 bat Espainia. Eta orduan hasi ginen, zerrenda, ba, luze horrekin. Eta informazioa bilatzen. Egia esan da, ematen du
paradogikoa, baina gehiago topatu dezakegu. Edo egin dugu bai Frantzian eta bai Alemanian, Espainian baino. Orduan, baina asko, deportatu asko ibilbide ia antzeko daukate. Sarrenak, 1900 urtean jaiotakoak, ari esan berik moner, Angel 1913koa da, sarrenak aurretik egin zuten gerra bat, Rifen, oda Marrokozen, batzuk, edo beste batzuk egin zuten zerbitzu militarra, horrego zegan kontua. Eta beste askoak egin Enric Moner eta adibidez beste egin behar bat, edo no, IES egin zuten Frantziara. Osa, aia, gauza, nahiko antzekoak dauzkagu. Eta Angela adibidez, pues, bakigu, egon zala Frantzian, ez? Kalkulaten da, Gernikako bombardaketa eta gero busturira llega zen lehen fasistek hainbat atxiloketa egin zen eta erretenriko sei abuztuen bostien fusilaten zen denioko kaposantuen eta zuen atxitza dide. Eta hori ikusi zen Angelek busturitik iesei bat baten batek ezausten bere amu makorretan dala alako karro batean joan zela, zoriu betik ez dakiz zen, gauzera Bilbora joan zela, Bilbotik Kantabria edo Asturiasera joan zienela, eta handik Frantzira pasa. Frantzi guztiz zeharkatu nioen, eta Barcelonatik sartu nizan behar dira Estatu Espainolera, Errepublikaren alde borrokateko. Alista hori zaren brigada, zelan egun da, 42. brigada Basko Pirenaika de Montaña, eta 1929. urtien, urtarrilen otxaldien artien, Frantzira pasazien, la retirada esaten dena. Kalkulaten da, sasoi horretan, 5.000 lagun pasazien dela Gironako mugatik. Eurret artien, Angel. Angel joan zalenengo, Ardialesi Urmerda, hau zen zen, kampo de refugioz, gitzidoa era. Antopaten ezen, ba, bueno, ba, aholako latak eta estak izan, eta mantak eta horrekaz, Plaizan berton, zulu egitxe bezen, ba, como beharrezko egitxekoen, eta horre egon ziren. Eusko Jaurlaritza, ja, Frantzina egon zan, eta bi ikusitze, antolatu hileben gurseko errefusiatuen zela, esparru hori. Hori izen zan, martxuen edo hasi ziren horre egitzen. Apirilen, inauguratu hileben gurseko esparru hori, holako kondizinio ez honetan, eta Angel Lekuela llegazan, apirilen nogeta pikuen edortela llegazan gurseta. Handik segilen, bierrera urteten du, jartzen du gurseko dokumentazio, jartzen du Partido Frantzirako. Gero, hemen adertzen da, salio Frantzia, Angel Lekuela betia, salio Frantzia. Eta, egon zan bierrien, handik Oloronen ingurutik eta Egurgilien enpresa baten, Lombardi eta Morelo. Izen zabalako enpresa nahiko modernoa, ekiben trikable antzeko bat, ez dakizema kilometrozeko, handik bajatute bezen borrak menditzik eta ez dakit. Inguru guzti horretan, Oloronen ingurutik eta Pirineo guzti horretatik egon zen, erresistentzia eta makitzen biarrasko. Suposatzen da, Angel euretartien egon gozala de bai. Eta 1900, berrok eta 3. urtien ustalian, handik lun baitzen atxilotu egiten dabe, Angel. Eraten dabe lehenengo, Bordeleko forte batera, Fort du Havre, gero, Compiègnera, Compiègne izen zan, Parisen da iparraldien egon zan esparruan, frontz eta alak esatea duzena, holako gauza arrun batean zan da, un almacen de prisioneros. Tartu ditxe benen alako eskaera bat ditxe benen ez dakit nongo esparrutik, oie, mandame un konboi, 1900 prisioneros. Itxelesko bagoietan, bagoi horretan jartzen dabeen 8 caballos, 40 personas. Kampo. 8 caballos, 40 personas. Laro gehi, laro gehi tamar, egun bat lagun jate zen, bale, bagoi bako txego, kalkula esu zelan dira. Hau zekla? Ah, no. Orduan ikusten duzue, adibidez, Radiskoko guztiak gorriz daude hor jaioterriak,
ikusten duzu, eta oso, ba, oso bitxia da baita ere, nola gerra zibila onzan zabaltzen alde frankista, eta ikusten duzu nola ba, gure deportatuen mapa ere jaioterria niko antzekoa dela. Eta ikusten duzu baita ere, ba, urdinez non harrapatuta egon ziren. Bitxikiri bat, esan dezakegu hamar mila bat deportatu espainol egon zirela nazien esparrotan, eta erdia edo matauzinera jasan, baina lehenengo mila beratzen da rogei garrantza batean, baina guzti hauek izan ziren gero atxilotuak. Hau da, denak atxilotuak izan ziren arrazoi politikoan batik, hori esaten zuten haren banderrak. Hau da, Gestapo, kasurako Enric Moner, Figuerasan inguruan, Morellas, oda Pirineo Atlantikoetan, Perpiñan, Morellas hortik ibilizan, eta bera mugalaria zen. Oda, gazte frantsesak eramaten zituen, edo pilotoak, ingelesak, eramaten zituen Espainialdera, gero zeharkatu egiten zuten Espainia guztia, Gibraltarrera, eta gero berriz ere, piloto horiek jarraitzen zuten gerra egiten. Orduan, ikusten duzu gutxi gara bera, guztia, berrogei horiek horrek hartu du. Eta dandanak duaz zuzenean konpianlera. Eta mila beretzeron eta berrogei eta irugarren urtean daude. Bai, zer lehenengo joan zinak, horrein izan dara moden, gehienak Mauthausen, Mauthausen gara eman ziren. Zeran, zarte hau zen, El Campo de los Españoles, da Mauthausen. Ba, bederatxe eta hamar mili horretatik, bost mili eta piku edo gehiago, Mauthausen gara egon ziren. Mauthausen gara joan zen nien, mila bederatxe nonda, berrok eta bat garren urtien, eurek identifikateko triangulo azul bat erraten. Zegatxik, Ribbentropek esaltzen Serrano Suñerreri, Franco, koñetu li ministro de exteriores, esaltzen, aquí tenemos un montón de españoles, ¿qué hacemos con ellos? Y dicen, no, esos no son españoles. Si están en Francia, es porque han escapado de la España buena, no son españoles. Orduro, Zegatxik, Jarri Otsesan, Triángulo Azul, apátridas. Urrenguek, hau da, Enric Moner eta Ángel de Cuona, Adone Danak, horreri Jarri Otsen ja, Triángulo gorritxe, horrek zezen rojos, komunistak, rot espanio, horrek zezen eke ese hor bat. Da, bila, berzita zumen. Ze horre ja komunistak ziren eta erresistentzia lanak itzen edo zen frantzi. Roan, ikusi dut, aurretik ikusi dut zuen Excel taula horretan, hasi ginen informazio guztia biltzen. Edo zein informazio, bai artxibotatik, edo webetatik, eta behar. Eta orduan, hasi ginen egiten baita ere, ibilbideak era grafikoa. Ez ere, erakusteko eta, bueno, pausu guztiak ikusteko. Eta batez ere, jakiteko nondik hasi ziren. Adibidez, Angelen ibilbide, guztu nintzik abit, eta frantxer pasazan. Barcelona, Kataluniara, berriro ona, ben gursetik bordelera, Bordeletik gero kopienera, Buchenwald, Frosenburg. Ose norek ailegaten zen Buchenwaldera, egoten ziren hilabete bat gitsi gora bera. Berrogei aldi bat, pasaten. Egingo duguna edo zu bilbide txiki bat. Ikusten duzuenez, aurrera joaten bat zarete, urrengoa ere, ikusiko duzue, ibilbidea, hau da, kopienetik aurrera berditzua dena. Hemen esan dizuera moduan, bere konba mugimenduan barruan zegoen Enric Moner, eta horregatik arrapatxe ditu egin zuten, batez ere frantzes kolaborazionista baten erruz. Baina, bitxia da, zer Enric Moner, garai horretan, zenea, nagusia, arrapatu zuten soldado moduan, soldado frantzesa, beru moduan arrapatu zuten alemanek eta estelak batean zegoen. Hau, ateratzeko, ikusteko zelako egoeran zegoen. Bera, hau da, bera langabea, da, zintzen dut gainegin.
eta harrapatu egin zutenean familia geratu zana. Seme nagusia gabe, aita gabe, eta hala ere, Henri Monerren. Alaba nagusia, erresistentzian ere sartu zen, aitaren lana bera egiten. Bueno, hurrengoa. Hemen jarri dugu baita ere, berrogei horretatik ere beste euskaldun batzuk zeuden, Martin Hurtado eta Ambrosio San Vicente. Bi hauek jartzen ditugu ikusteko euskaldun gaiago zeudela, eta ikusko dugu beste bat, iparraldekoa. Baina, bueno, bi hauek, adibidez, Ambrosio San Vicente atera kontuak, bere aitak ajurianea eraikin egin zuen, jauregia. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleko batzela, eta bera mila edatzen da goita masazpian atera zen Frantziara, eta sare batean, sare, hau da, sare, erresistentza sare batean, Martin Hurtadorekin batera zegoen. Orduan, bueno, bilbide ezberdinak ikusten dituzuen. Baina, dan-danak, kopien dira duaz. Hemen ere, ikusten duzu, Antonio Medina, botxu bat berago, Motriletik, mehatzan egitzen lan egiten zuen, eta baita ere, ba, harrapatu zuten, horre, Savoia inguruan, hain horretan, zona de hain, Savoia inguruan, eta bero bilbide. Eta, bueno, danak ia data berdinetan pianien, bai, eman duzu beste bat, hau Antonio Mimente da, baina beste... Eta ikusten duzuen ez, hasi ginen apurtxo bat, danak lotzen apurtxo bat, ez? Jo, ba, Henri Moner, erresistentza lanak hemendik, sare antzeko batean. Ambrosio San Vicente, Martin Hurtado eta Juan María Emanuel Olarburu, beste euskalduna, Flosen urren hile izana, hemen dizuten, ez da? Eta orduan hasi ginen, beste zerrenda frantsesak ere bat egon zirenez, lotzen. Eta orduan, ba, sare antzekoetan egon ziren ba, resistentzia lanak egiten, ez? Bueno, eta nire hau zuaren kontatu alde zogen joan zakegu, konpianetik buhen balera joan ziren lehenengo bidaia, lehenengo transportea. Ah, bai, bueno, jotzen 2000 bat lagun edo, bai, 2000 lagun komoi horretan, hiru egun tardaben konpianetik buhen balera joateko. Alemanian. Alemanian dago alde buhen balera, eta biden erdilen, kriere, otroberiz erdilen, horre nire nolako geldialdi bat, horre emon egotzen nolako sopa apurtxu bat, eta konboi horretan beti egon izan nolako hainbat eta hainbat izkan bila. Intentu lefugaz da kitzen, bueno, azken nien bagoi bat, kutsitxo hemen bagoi bat. Batzuk ies egin zuten, bai. Orduan, geldi egin zuten alemanek. Eta, orduan, bagoi horretako beste perso guztizek, biluztu hile bezen eta banatu beste bagoi zatik. Kendu azkeneko bagoia eta horiek sartu zituzten dana pilatuta beste eta. Mas pila uste dira. Hala, biluzik egon zituzik bat zikiran berotan. Eldu ziren buhen barera. Eta... Haren dago, Norbert Filerin. Honek jaso basan gerra bila. Lehen egun mundu gerra eta bigarren nahe bai. Eta bizitik eta da zan. Eta hau da, berak ineban konfesio jendarmien aurrian. Eta orduan, berak, din hor, el 9 de abril de 1945, eta da, azten da, azten gizar, kudelen de Chantone, bueno, frantxese zeu nahi dake gizar, oso gero. Ba, esaten du bakarri, ba, hori, eraila, bera, jaso zuela, beste lagun baten, buruz ezurraren zatitxo bat, eta ikusi zuela, bueno, eta jaso zuela baita ere, ba, beste Arsaziako beste baten bala eta ikusi zuela, ba. Eta Monet, Raga, Lakuna Gernikakoa eta Medina egun berean, egun horretan hil egin zela. Bera testigua, lehenengo testigua topatu genuen. Sare hori eginez, konturatu ginenez,
bera egongo zala mutur bateko sare horretan, ba, René Lezar egin zuen ikerketa, berarekin harremanetan jarri ginen, eta berak eman zigun, hau, eta kar, guretzako izan zen, ba, kristorangoa, zeren ja, hagen eukan testigu bat, Angel eta Monet, Moner, eta gure laguna aitona, nero gure lagunaren aitona Medina, Medina Motrilekoa, pues, horrela hil zirela, ez, egun horretan. Ba, guretzako izan zen beste mugarri bat. Gregorio Uranga. Gregorio Urangak idatzi bat, Gregorio Uranga Urruñako esan. Eta, bera, konzentrazio esparru horretatik bizirik atara zanien eta bere herrira jaga zanien lekuona familiari karta bat idatzi dutzen, urrengo filmina lagatzen hau, karta bat. Urruña eta 17 de julio 1945. Ez da ondo ikustea, maia bono, hemen, gitsi gora berak Gregorio Urangak kontaten dut Angel Lekuonan ibilbide osoa. Zeran preso etxen dabe, zeran joan, zeran eraten dabe lehenengo bordelera, gero konpienera, gero bujen bat, leko bando dut, ez dakit zer, zirme moi enfermo, lako gauza, eta deko solako gauza, nahiko ikusten dala, lagun handi jesierela. Lehenengo, kompromiso hartun, olako karta bat idazteko familiari zuki, ezagutu, kozine, klaro, euskaldun ez ziren bitxe. Zehau gero Gregorio Uranga gero ganerazko duzan Gipuzkoa bategaz. Eta, baina, idatxe hori, eta gero jartzen dugu, espadozu jasoten karta, gutun hau, nik beste bat bialduko txuen. Nik ez dakit hori gehi hori bialduko lan. Karta hau, gure amak, bera mesan hotzi, tolostu teukiban eta gutun azal baten barroen zartu den, eta mes, eta bizaleta hartien eskutata duken, urtiek eta urtiek eta urtiek eta. Franko izanien, zen zain ja, desberen, erenga, zen zain ja gauza gorek kontaten. Dibakitz, gure familia, ikertzen egin izala, berrok eta margarren amarkadan, busturiar batzun bitartez, Parisen izizien zirela de ditxu gorriño, eta horren bitartez, egon zirela sozioa ikertzen dira topate behar. Eta gero larroi garren amarkadan, nire anaiz jelaz da joan ziren behin Urruñara ja topaten, baina ja, ordurako Gregorio Uranga ja bizi zen zan Parisen inguruko herri baten. Bueno, hau da kontatu dugu. Horrela, kontatu. 8 kabaioz 42 zonas. Hau da, hori, nola garratea zuten jendea lehenengo eta bujen balen. Bujen balen duziren, bilustu egin zituzten, eta lau bat ordu mazuten zutunik, eta gero ematen zitzaien berriz ere erropa. Erropa, ez pentsa pelikuletan ikusten den erropa hori, marraduna erabiltzen zuten bakarrik trasladuta. Eta bujen balen eman zuten, egon ez ziren sartu esparrura, bizekitan egon ziren, bujen baleko kanpo txikian, txala de kuarenten horretan. Eta bertan egon ziren hiru astez. Hiru zaldizko kortea erraldoietan, eta hor bizi ziren, eta gainerak hiru aste horietan etengabeko mugimendu zegoen. Entzen ziren, joaten ziren, eta bueno, ba, nahiko gogor. Doktor egin bujen balen da, hotz handiz eitzen dugu, Bueno, eltzen dira flosen gurera. Berriz ere aldatu erropaz, horrengo honetan bai jartzen zizkide trajeak, arradunak, eta paten dira flosen gurera. Flosen gure da, atera kontuak, eltzen dira, eta hotz ikaragarri egiten du. Eta biluztuta itxaroten dute egitera, minus hogi graduta. Eta bertan, kentzen dizkiote berriz ere erropa guztia. Hau da, eurek betete ben fitxan. Hau da, Angel Lekuonana, Enric Monerrena bantzeko eda,
Ben ikusten dut jartzen dut, ekibar la motxila bat edo. Motxila bat, ja. Usturia, abean jatzen da, bera itxe, toribio, eta... Eta, ezke batxotan jartzen da, zera itxik dauz enpresa, jartzen da, polit.spania. Jarretu. Hau da, Rimonerena. Rimonerena. Eta bat tonde behirena. Eta bat tonde behirena. Eta hamin, bitxikiriak agertzen dira, hankatzen zen dago, ba, bidez hartzen zituz. Kasu honetan, biluma dira. Ez da euskarak importantzia daik, edo garrantzirik, baina bueno. Eta heltzen dira Flossenburgera. Flossenburg? Flossenburg, hau da Alemania, da Txekia da. Eta honek etxetxo guzti horrek die Flossenburgeko azpi esparruak. Radisko, hor da Pragatik, hau eta mar bat kilometrutera. Bueno, ikusten duzue, Radisko Moldava eta Sasafaren benintxu antzeko bada, eta hogeita hamar kilometro, da, zazpiro kilometro kuadroko esparru horretan, alemanek egiten dute zonalde militar bat. Eta apurka-apurka ustu egiten dute, txekiarra bota egiten dituzte, eta entrenamendurako erabiltzen dute. Eta duan, bi muturretan, konzentrazio esparru lan egiteko, eta esan da, zabaltzen dituzte. Bai bat Radiskon eta beste bat jano egitzen. Hau da Radisko. Antxinok argazkile, koloreztatute, Antonio Medina nieto da honen egilea, artisti horrego osakitzeko. Eta hon dauen horrelako horroi garri bat, Radiskon dauen horroi garri bat. Hori da granitozko horri handi bat, eta euren biharran artien izan zen, bide hori etxie, ba, granitozko bide hori. Bote jo gari goza moduen antxinen, ba, horrelako bidea. Atxean ikusten da, egin zutela hori, granitoz egin dako. Eta baita ere egiten zuten, penintzula horretan, mutur estu horretan, zaitu ziren bai Sasafa eta Moldavako biak elkartuz, kristolango antitanken defentsa bat, ikusten duzu, zelakonera duena, eta laukin hobetu eta erdiko zen. Orduan, ba, askotan joaten ziren horra lan egitera. Eta, bueno, hemen egun odurtzuak. Egun horretan, sortziko gaban aldatzen dute esparruko zaindariak, gaztetxo batzuk etortzen dira, eta beraren buruzagia Erwin Lang erabakitzen da danak akartu egin behar dituela. Orduan, egun horretan, kapoak eta danak ateratzen dira trepsinera, dagoen antitankien babes horretara, eta zeharkatzen lehenengo bidetxo hori baso horretan, garrasi egiten dute lurrera, eta karo, Angel, Enric Moner eta duet egun horretan ez ziren ohartu eta harrapatu dintzituzten. Da, normalen esaten zuten. Bueno, aurretik alemandak eta txekerrak hongo diez, eta gero atxero, atxero terrago da espainolak eta frantzesak. Eta gero, zuelo, batek dakit da burro. Eta baten batek, gure atxerte bat ikusteko ia zer pasaten zen, horreri edo da, tino atxerte. Eta gure horretan, bi hiru aldi zen zuten hori. Horrela, heldu arte. Urrengo egunean, baita ere, gauza bera. Hau doan aurretik bezakiten zer gertatuko zen. Eta edugaren egunean izan zen, berrogeita marra pertsona hilizkin zituzten. Horietatik batzuk fanja zulo horretan, eta han bertan
utzi zituzten. Baina, bueno, gauza da, tarte horretan, batzuk izten dute fanja horretan, eta beste batzuk eroaten dira dituzte Pragara. Eta hemen dator aldaketa hori ez. Pragara doaz, eramaten dituzte krematoriora. Eta, bueno, lehen kontatu duguna Francisek Zuhi esaten diote egin behar duzuna horrela da, hau da, erre egin behar dituzu gaueko ordu txikietan, eta bere errautza gota behar dituzu kompostera. Hilerrian inguruan dagoenez, kompostera bota eta ezagutatu ezer. Bueno, hemen aldaketa ikaragarria etortzen da gure ikerketan. Konturatzen gara, aldez aurretik badauzela beste ikerketa batzuk. Hau da, Francisek Zuhik bakarrik ez zuela egin Angel Lekuona eta deportatu egin. Aurretik egiten zebilen beste, hain beste. Eta batez ere txekiarekin. Hau da, Pragako presonerian akatu egiten zituzten txekiarrak gilotinaz, eroaten zituzten Estranizeko, Pragako, krematorio, herriko, irikoa, ora, eta bertan erraustu egiten zituzten. Errautzoiek bota, baina Francisek Zuhik lortu zuen kompost horren alboan zulo bat egin eta ara eramaten zituen izkutuan eta bota egiten zituen hor. Claro, gu momentu horretan konturatu ginen zehose harraro egiten zuela Francisek Zuhik. Eta gureak horrela egingo bazin dituen ere galdetu ginen ez, eta esaten duen galdetu beharko du. Galdetu genuen, eta hasiera batean ez egiten asko. Historia bide horrek esaten zuen, bai, bakarrik txekiarrak gordetzen zituen, eta baina erraustu egiten zituen deportatuak ere. Eta zerrenda baituzu? Orduan, hasi ginen galdetzen ea, berak bazituen zerrenda horiek, eta horrela. Eta orduan, batean agertu ziren zerrenda batzuk, Flossenburren, nola Francisek Zuhik administradore horrek egiten zuela, baita ere deportatu ekin, hau da, deportatak apuntatu egiten zituen, zenbatu, zenbatki bat jarri, eta hor, engenik gehiago. Hau da, Flossenburren, eta hor egun Flossenburren memorialan, egunen baten, bertoran bazo egizet, leko politxe da ganera, Angel Lekuonan omen ez dagoelako panel handi bat, eta horra agertzen da, argazkizet, Estatu Espainioleko presoen historia bat, eta gero horako Angelen biografia txikitzu bat zela muturik jaiotza, amaikane barrebanen agosu ditzala, eta Espainiako gerratik iesein gertze bala, beste batzu dut moduen. Hau da, Francisek Zuhi, administradar, bere maztea, eta Francisek Zuhi semea, txikita, txikia dagoa. Eta bera, Eba da, honen alaruna. Hau, ondala lauterio ginen, bera gozan. Bai, lortu horren, embajadatik, eta zakizea deitzen, eta azkenean gura guban etorrezan. Bitxi, historia bitxia da, oso bitxia da. Francisek Zuhik egiten zituen zerrendaiek orde egin zituen, baina 1948-an komunista sartzen dira gobernuan, eta azten dira begauzaren egiten, purgak eta pankrak prisondelian ere, akatu egiten dituzte resistentzia txekiarrak eta baita ere bidaltzen dituzte erroztera nazien moduan, eta zer egiten du berriz ere Francisek Zuhik,
gauza bera. No, gauza bera. Jarri. Baina, azikiten. Eta urban harrapatu egin zuten. Eta Frantzisek Zuhi aita, bere maztea, Frantzisek Zuhi semea ere eman zuten 21 urte preso. Urren gurean. Da, ben dau, erak berak itxe bende zerren hori. Ordena ben dau, Enric Moner, zile ere, zetaketa, handeko bere errauste, errautzen gutxaren zenbakitzen. 61.557, Pedro Arraga, Uleko Anakue, Angel Lekuan, Iruro Beta, 2.200, eta Meritxiz, jodin numero kartzen gora Antonio Medina, Antonio agertzen dugu, Rafael Moia, Baleares, eta gero, urrengo horri alde baten agertzen dabe bai, Vicente Bilakoenka, eta Antonio Medina. Hau guztia dizuen, behin ja, gerra ostean, frantzesa joan ziren, ziren, karo, testigu batzuk, ikusi duzua Gregori Urangak, Pragan, Angel Lekuona, Pragan erraustu egin zuten. Ordan, frantzesa joaten dira Pragara, esaten dute, ba, antzea denez, ara erabaten zuten, guazen galdetzera. Galdetu zuten, eta frantzesa zuten esan zuen, ba, bai. Eta gainera, garei horretan, gestapo behar bada, zegoen nahi nadi, eta ez ditut bota esan dako zulora, baizik eta gorde ditut, ontsietan. Frantzesek bere ala errepretrazio talde bat egin zuen, edo antolatu zuten, eta egun bat errautz ontzi erabaz dituzten baizera. Baina zer gertatu zen beste egin. Estatu espainiolo bajakine, sasoi horretan Franco izen zanezamen de jaubie, ba, berton diratu ziren, espainoletik. Ez que, galera, bizitik atarazienak bai, espainolak bat ez ber, iziadanak frantzin geratu ziren. Batxuk bago, no, diru gehi jaukienak, behar bada egual Estatu Batuetara, edo Mexikora, edo Argentinara joan ziren. Baina gehienak frantzin geratu ziren, ezin buelta Estatu Espainolera. Zezango lekin zu, ber, zuen dizatuz, ez zitan dut gau. Dice, nunca por lo que toque la lema que se decía, pues mira, te voy a enseñar un nuevo trito. Luego, va, Gehienak, Estatu Espainiola dut. Hai, batzuk, badakigu gutxo gara bera, Praga inguruan, garri bateko Txekoslovakian, 2000 bat Espainiol, emakume eta gizon. Hor, zeudela, nora ze batean, ezin ziren, bultatu etxera. Orduan, Pragan adibidez, ez hauen embasadorerik, zen embasadorea frankista zen Suizara joan zen, beraz ez egon inor. Gobernoa republikara tertxaka banatuta zegoen, Parisen, Argentinan, Mexiko, beraz ez da ere ezin kapaz bertan goteko eta zabaltzeko olako konsulatu bat, eta, bueno, bai, zan, errautzoiek eta errautzoiek hor geratu ziren, betirako. Franko sasoien adibidez, Radio Praga asko txuten zan. Jokiben, programa bat, da gaur egun, bebadak egon inoko, espainoles gaztelaniaz programa bat. Bai, geratu zirenak. Eta geratu ziren ondoren guek, bai, segun Pragan egon ginen, Pragako, Radio Pragako neska batek, elkarrezketa bain justa. Eta nien ikusten duzue, San Frantzisek Zuhi, kakaro, azira batean ezin zuen, hau edira, benetako erregistroak. Erregistro liburua. Erregistro liburua ikusten duzuela, bueno. Eta hemen bitxikile bat ikusten duzuela nola popel dira errautzak, ematen zizkionak frantzeseko ahi, edo itxultzen direnak familiei. Eta hemen, karo, ikusten duzuela azpimarratuta, pero horregatik behartuta egon zen Frantzisek Zuhi, hemendik, garbira pasatu, bere zerrendak egin, mekanografiatuta eta gero frantzesokoekin bat egiteko. Hala ere, bat eramazuten, esan dudan moduan, Antonio Clementerena eramazuten erratuta. Baina, bueno, lan ikaragarria egin zuten. Iru misio egin zuten, errepatrazio misioak egin zituzten frantzesek. Eta gutxi gora bera, 110 bat ontzi eramazuten. Horietatik ezagutu ditugu,
ikerketanen ostean, ezagutu dugu adibidez, ba, batzuk jaso zutena. Claro, gara gure zalantza zen, benetan. Claro, batzutan esaten duena, ba, behar bada, hartuko zuten frantzesak zulo horretatik eta bete, baina esaten genuen, hainbeste, hainbeste lan horretarako ez da posible. Orduan, egia da, azkenean, orain dela hilabet eta erdi ziurtatu egin digute ontsietan gorritzen zuela, eta ontsiak zirela beraienak. Hau da, errautza barruan zuten errautza beraienak zirela. Orduan, beti egon gara hor zalantza eta zalantza argitu, aizin zan argitu, orduan, ba, prudentziaz gure gara urte eta piku, esan ez, bueno, badakigu hor egon direla, egon badaude, baina ez dakigu zegoela, tan. Hemen jartzen du, detzen dela, elkonto jartzen du, edo resumen, eta misi horrek frantzesak idetzen. Aki son del campo de concentración de Radisco y Janovice, lehen esan dakoa. Sus cuerpos fueron incinerados por orden de los alemanes en el crematorio del Prado. Las urnas que contienen las cenizas fueron enviadas a Francia por el Ministerio de Prisioneros Deportados y Refugiados del Servicio Internacional y con un certificado. O sea, hau da ikaragarria. Topatu egin ditugu, hau da, gero, eskatu egin genituen Frantziara, ea ziurtagiri horiek bapa zeuden. Eta ara non, San Francisco Zujik sinatutakoak dira. Eta, como, enbueltan baten batean historia diez. Eta, horre jartzen dago, betu zerako, zailtasunako okitu zute ustean beraiek ere. Ila ete imposible, por la mayoría de los de ellos ha sido imposible encontrar el domicilio, no? Orduan, bueno, pues, gara horietan, lan hau egitea izan zan ikaragarria, oza, bueno. Internet barik. Internet barik. Eta horrein, ba, bueno, ba... Bueno, guk hartu nuen duen biharra, hau da, Stolperstein ditzen dakona, Günther Demnig, Alemania de eskultore batek, hau ez beraz izan etxen horakoek, gaur egun larroketa bat mila bat edo doz mundu entzia. Dinue gara, la eskultura más grande del mundo. Gatxito pequeño, la eskultura más grande del mundo. Stolperstein da, Stolper da, Stroposoen, Stein da, arrize. Horretza ditzi jartzen da beti, behinenganetik, baina puntxu betu goratxu hau. Eta normalien, ba, epintzen da, datata, bere datuek, Euskaldun edo Estatu Espainoleko bezala, da bizen bilek epintzen badozuz, esari bidozuz zelan Estatu Espainolan, pertsonak, abizen bideko guzela. Eta, irrik atalaten bada, beti jarri bida, asesinado, edo eraila. Hau da, Euskal Herritzen jarri da lehenengo, Euskaraz jarri zela lehenengoa, bitxikerri bat, eta gero bat korreoko olako komentarioetan batek esan, porkero se ha puesto esto en bilingüe, esan, no, no, txapota, poz, hain beharrezko ebesta, eta gara eta kabinen. Erantzun, otzon, esan, otzon, bilingüe ekin dezire, en euskera en aleman, en txeko en aleman, en ke bilingüe da, gara, eta, gure angel. Banan egiten du artista horrek, azken baten da, guri gustatu zitzaigun ideia batez ere artea memoria lotzen duelako. Eta, bueno, jote batzutan instituzioek eta batzutan bildur diran gauza bat edo beste egiten, esan genuen. Arteatik jorratuko dugu eta esarituko gara. Eta, bueno, guri dutzen zaigu bide bat egin daitekela memorian artearekin. Eta, bueno, guzturiak adibidez, udalak bere ala ikusi zuen egoso entedegarria eta sostengoa, nortzikun, denego doretik. Denego doretik. Eta, bueno, horrek eman digu baita ere, jarraitzeko aukera, ez? Eta, bueno, gustatuko litzen duke beste jartzea. Eta, bueno, gutxi dela beha, Enric Monerrek, Monerrek Badeko, Fibera zen, Antonio Medina, Rafael Moya, eta, bueno, pues, beste batzuk ere badituzte. Baina, bueno,
burura etortzen zait bat, dana Agustin Jimenorena, ba, ikusteko nola memoria desmemoria hori ez. Bere estoperstenean sorian dago, jarrita, eta sorian jartzen dago hilina zegoela. Eta nik topatu nuen bere zenea eta esan ziren ez ez. Jadrizkotik bizirik atera zen. Bizirik atera zen. Eta bitxiki bat, Agustin Jimeno bizirik ez. Agustin Jimeno izan zen, izango duke, konsul ordea, orde bat, Praga. Orda, atera kontuak ze desmemoria daukagun, ez? Hore, historia, ez? Eta beste garpen bat. Busturin jarri gendune Angel Lekuaren omenez toten bat, hon agertzen daba bere ibilbide osue, Stolpersteinen onduen daba Altamira plazan, Altamira taberna da politxe bat dugu zuen, eta talon terraza batean, eta onduen dago liburute egitza, zera, aburruziten bat zen dien, liburute egitza joan zein izi behar. Eta bu, hori... Jose inauguraten, gabe beste bitxikerri bat, etosan, Txekera Republikako embajadora tosan, eta ez bueno, beste historia bitxi bat da. Ze, embajada horretan, bierrien dau, Rabiskon bizidan mutil bat, Piotr Matias. Eta, ordu, ma, beraz izan behin kontaten zelan, Rabisko horri ze, eta Busturia jartzeko zen indetxe akordio bat sinetuko da, Busturia, ez guiak, el País Basko, no zelko, eta, pues boi, Busturia. Ezan embajadorak, eta ala erotu zen. Ezan zen lehenengo, abitxikin modua bai lehenengo bizita ofiziala. Nizuen, eta etorri zen ona, eta bide batez, pues, aurretik Busturia eta Radizko zentidatze komiteak eratuta zeuden, eta duan duguratu zitzen egon, egun erretarako, kontestua ematen zion panel hau egitea. Eta azken baten Stolpersteinak badakigu, baina karo, horri eman bar zaio beste hola, irakurketa bat. Eta hola, ezen, hola, Angelen historioa kontatuko doa, panel batean. Eta hori hartzen dut, bai, Frantzisek Zuhi, eta, oza, guretzako dizen, Angelen historian dizen eroi bior, ez da, Frantzisek Zuhi aita, eta Gregorio Uranga, Gregorio Uranga, gutun hori, idatzi ebenez, ba, betxeo berak bere leko ekibe gara, eta Frantzisek Zuhi bat jakina. Bere bizitzea arriskoan jarri bat lehen betetan, hobe Enric Monerrena, hobe Katalan ez dau, eta seguramente ez du, izabe nio pesel, izabe Katalunia. Hemen Euskal Herritzen ba... Enric Monerrena historioa ere birritan, egin behar izan zen, desmemoria horretan, beste alegin bat egin behar izan zen, azken batean. Geneukan informazio hurriarekin bidal izan egitera bat, baina gero konturatu ginen, bere arrotzak zeudela, Flossenburren, Radiskon, onarte bakarrik zekiten. Eta guzti hori, gure ikerketan izan da. Antonio Medina, gure lagunaren aintite, horretare, Rafael Moya Pujol, Baleareko, horren arteko Memoria Demokratikoko zuzendariak bultzatutako ekimena da, eta beste Baleareko beste batzuk ere jarri ditu, baita ere Gerra Zibileko biktimak ere jartzen badauz, beste harri horrakoak, baina hau da Latoizkoa, eta beste batzuk dago baina duz inoxidablekoa, zen inoxidablekoa. Eta jarri dira biak, eta Balearreten jarri dituzte besteak ere. Bueno, Pepe, egin zan nintia, hau zer handak, hau den zan. Bueno, hau da Radiskoko memoriala, eure frantzesekin eben eroi garri hori, hemen dago nahi, hau da Antonio Medina, nieto da Antonio Medina, hori, eta hau da, Emita Díaz Vergara, gure lagun handi bat, da de la Asociación de Hijos y Nietos del Exilio Republicano. Ya, ya es Zurmeag. Eta hori da, errepidie. Hau da, errepidie. Errekitxean errepidie. Tambien gauz,
Bertora joan ginen 2022 izitzen dut, bai, maiatzien, esatetan, aprilean. Aprilean. Bertora joan ginen ekuadri da osu, eba, dos Medina karraktari zen bat egon ziren, gero joan ziren... Autobus oso bat, bete den, zuri gabez. Eta gure, Jo López, bide guren... Baita, hortik bero... Hortik, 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 gure gidari, gidari gudari. Bai, egia esan da bere, bere, bere batik egin genuen, dana oso ondo joan zen. Oso ondo joan zen, zora da izan da. Lora, autobusa prestatu, gurekin egon aeroportuan izan zen. Gara, pentsaizue, joan ginela, lau familia elkar ezagutu gabe. Horretik elkar ezagutu gabe. Eta bere izan zen dokarrik, oso estiman dira diogu. Dara eta hartu, eh? Eta gara, gu joateko izin ginen eno, jen plazak ezagutzen. Zain ez da Jon López, zire Jon López, zire Jon López. Joder, handelea hori, pastelaria. Pentsari, pentsari, eta horako baten, ba, lotuna, ba, dira. Ah, izanon egia. Eta, ba, bizo ez, no sabe eso. Boste zu telefona, letxuna ba, da berak izan, hotelak, lorak. Bueno, ¿qué queréis ahora comer? Comer, aguasen jate. ¿Qué queréis cambiar dinero? Da, vamos a utilizar. Iru, iru edo lau Uberrekin. Eta, bueno, eta mugitzeko elkarrekiaz, oso bai, txaklatza zan. Eta, egia zan da, joan izan zan, zolagarri horretan. Telefonarekin, iru lau, behar genuen Uber guztiak, ala baina taksiak, eta gero bera, bera mongituen, autobusez, arain. Bai. Bai. Egun oso, oso unkigarria izan ziren. Bueno, hau da, gure erkart, no erkart, gure kuadri jan ikurro hori, da, Rot Espania da, eta ben ikusten dara hori mandau bilo belarra, esan da, txikori, txikori zen. Hori, dinu, bertoko pretsuek, hola kolorak edo nun dauz, bero neke zuri bihaltzitik, bihurtzen ezin afizan, postetxeko. Tordon horrekaz eurek itzen da, etxe benolako, nazta hori gure, naz dauzik inera. Sartu dut, zituzten belarrak. Entzen da momentu bat erradizkoan ez duten ia zer jateko. Hau da, belarra jaten zuten, belarra sartzen zuten sopa horretan, eta hori jaten zuten. Eta duan, bertakoek jakin bazekiten noiz pasatu ziren kuadria. Kuadria, hogei bat kuadria zeuden lan egiten, leku ezberdinetan. Eta beraio bazekiten, ba, lorak ez bat zeuden. Zerrati, ba, sartzen zituztelako sopa. Eta, bueno. Jon Maian bertso bat. Kensa esplikataten da, bela. Eta, bueno. Eskuelas espada osoa txuten, txekieraz. Prestatzen ari gara beste aurkezpen ba lehizte joan gara radizkora eta prestatzen ari gara txekieraz. Bona, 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 bona zen gara. Ah, bona, hauken duteko, da bitxikeri bat. Hau da, bermiotar bat. Pedro Madariaga rekalde dozen zen. Bueno, Bermion jaio zen txilipaz, bera izetez Portugaleteko esan. Osa, jaio zen Bermiora joan zen, bere ama unbi eukitzen, ze honen hau haitxitxe da unua Bermiota razan. Hau joan zen Bermiora, Bermion jaio zen unbi eta Bermia, Portugaletera joan zen. Dinue, gizon hau egon zela, ez dakit zemat gontzen tasunio esparrotan, pindutan. Eta, hau bizirik azte da zan, eh? Bizirik azte da zan, da gero berak egin baralako memoria batzuk Portugaleten bizi izen zan, itxaz gizona izen zan, eta Portugaleten bizi izen zan. Eta hor zer txik emendea gertxetik ikusten da gaztelu batze da, baina hona. Eta da, bere memorietatik ataran da benda osatxo bat, nahiko txartu izindatxitze da, baina... baina hor. Hore, beti, baina, dike ikusi dute zen pertsona da, izizek izien da gauza bela minio. Osea, bere parkamena moten da, baina olbidan, astu ezin da bela, astu. Ze pasabe zenak, ez dira. Ez que, no había pensado que habría seres humanos que te mataban a la gente a la forma que se hacía, dejar un tren la vía lleno con prisioneros para evacuar y morirse todos los de hombre, bajado. Ze que no, honek, radizko goita, askatu ebesenien, honek egon ziren egunetan, holako konboi batetan, eta egon ziren buelta-buelta katxekia guztitzen, un tren de Rostoki. Zaten dara, egon ziren beratxe, beratxe bila. Garro gita amazazpi, gago izan ziren, eta
Claro, atera ziren bizirik Galizkotik, Ambrosio San Vicente, San Menuna, Martín Urtero, Zagantzo, Gregorio Oranda, bizirik atera zan. Horiek atera ziren, baina alemanek maiatzaren hasi eran ez, apirilaren bukaeran, hasi ziren, Rabelez buruketik emakumen jasotzen tren batean. Eta burka-burka, ziren denak batzen. Laro eta masazpi izan arte. Pragara heldu, eta bi lokomotora, bi hartu behar izan zituzten, zen oso luzea zeleko. Eta horre egon ziren, beste bi astez, bueltaka. Jandabe, ezer. Eta, bueno, izan zen, tren bakarra, txekiar erresistentziak, eten egin zuela eta askatu egin zituzten maiatzak sortzian, azkeneko gunean. Bestela, akatuko zituzten da. Azken momentu arte, goziren akatzeko. Bai, ez alemanan asmua izan zen, aurbitxera eroen denak, eta aurbitxera egon ziren ez kamarade bat horre dara. Ez, Mahausenera. Hau da, bidea zen Pragatik Mahausenera, eta Mahausen saiatu hartzen guzti. Gorpu guzti horren desagartan hartzen, eta gira pasan nada. Baina gutxek erra izan zen, no, ez trago de biako izan zen solako una makina, eta gontzaren ez aldaz bat, eta trenak ezin nien egosan, du ditxo izan trena, da duen resistentien zen, ez da la nostra, da duen oskatu izan. Ogun bat gitzek, txeko. Mila bat, pertsona, edo, atera ziren bizirik, beste batzu, beretu ziren etxera, oso gaizo, eta... Bai, nire da, zantzina, da. Historio hori, pelikula bat dago, dokumental bat, egunen batean ezagutzen dugu baitare egilea, egunen batean zabaldu zitekeen. Badago, subtitula gaztelera eskatzen dugu, eta berrogeita bat minutu dugu. Eta oso oso interesgarria da. Gursera zoi izenok, jakin dizuet, hau da gursen doben monumento bat, eta nortan artistie, eta ikusten duzunez, hau da gurseko etxe baten estruktura, eta hemen trenbidea. Baina trenbidean erdien... Danikaraban. Bai, Danikaraban. Eta hemen trenbidean erdien justo arbola bat. Horregaz esan gure izan dugu, artistiek tren horrek ezin dugu erabaten. Ze, karo, tren horretatik gutzete bera joten zira Alemaniako konzentrazio esparrotara hiltzen. Orduan berak horrezea ditxik gure eta horren ikin dugu. Por cierto, salanko horra. Y me dio para el chico, que se decía, no cobro por el topo o el padre. Bueno, luego le mandé un cheque a Baso y dice, y he cogido un ojo crat, da, y ya es que es el caso. Bueno, es que el caso su oír, súper interesgarra izan da. Zoritxarrez, horrelako gozak horreindik ditugu, eta dinot. Munduko beste inbat lekutan, espero dugu gizon hori bezalako beste pertsona batzuk egotea gitxienez, sarraski horietan egiten diren astakerien kontuak ateratzen, ze hori ere egunen baten denok esan beharko dugu non geunden hori gertatzen zenean eta gelitzen ez genuenean. Baina, mandatu dut ezetz, baina badaude bat baino gehiago. Eta ez dugu kontatu, baina, karo, zutenan jarten radizko, bertakoek ere laguntzen zuten asko. Patatak, sagarrak emoten, izkutatzen zituzten, lanean, narea jaten zirenean izkutatzen egiten zuten, adibidez, hogit zatitxoren bat, eta horrela. Hala, bueno, bada hoz. Bada hoz. Bai, eskarrak izak izak iran batzu hori jo, elkartasun kutsu hori dekoguna. Bueno, eta suposatzen dut zuena ere oso inspiragarria izango dela beste familia batzuentzako jakiteko, bueno, arietatik tiratzen, azkenean, begira zelako loturak eta zelako historioa lortuko zuen egitea, ez da? Iot, iaia ez zebes batetatik tiratuz.
Bai, ba, ni hasi nintzen ondala, zogetapik urte, ba, kartien eukalako, eta ordenador bat ekin gendura etxien, eta hasi nintzen, ai ba, ordenadora, telefonoko kable gaz, da sartzen zen, sartzen zen, internetan, alako baten, joe, amando izle, txut, pum, jamaxi, jamazako dintzen, ikabin jamaxi, eta hola nik hasi nintzen. Eta denporei egaz, ba, alako baten, lauro ikastolan, apan nintzen nintzaldi bat emoten, eta lauroko ikastolako irakasle batek unai dizautzen. Oie, ba, zulako beste bat olako ikertzen doben gizonezkoa eta horazte ditzera duen aita bat, eta horren, unai ditzun ninduen, da, bueno, ba, geratuko gara, bizo bizikara bilur, eta horren, bueno, kafe bat hartzen ez dakit zer, eta hasi ginen dokumentazio tokaten. Eta alako baten, Gabonzar baten, Antonio Medinak ditzu nindu, dio edozketa batzuk ditzen nobela, eta ditzu nindu, oi, eso hilek Antonio Medina. Eta kasualidades, hiru horrek, ose, Enric Moner, Antonio Medina eta Angel Lekuona, hirurek fusilatu bezan egun berien. Eta ibilbide berbera hieben, 17 de enero 44, konpinatik, 9 de abril 45, konpinatik, eta gero errautzen historia honik topa gindu nien, unek topa ganien, unek antolio dugu. Tenemos que tener la celita, sí, porque mi abuelo, mi tajo, bah, bah. Eta, azken nien, esan otzo nien, gara antolio horren. No podemos ir ahí a estras mitzenea, como es, marmoresko bedien bat, ez dakiz, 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 erabaki gendun beste gauza bat eitzea. Gurtzen gendun, zazpi honen herrialde bako txeko lur pizkatzu bat hartu gendun, ba, apresen dago ginen hori txeko gauza, apresen eta idoia bai hor. Eta herri bako txeko lur pizkatzu bat eran gendun, bertora, rabizkora, zulo baten gendun, eta zazpi herri horretako lurre hor horra bota gendun, nazten gendun, eta haritz bat eran dutu gendun, eta handa baritzen. Ezkerrak aritzen aurri aritzen lan batu gendun aurrien bizidala Radiskoko liburu zaine. Liburu zaine hon natiz. Liburu zaine hon natiz. Eta hor dut, behatxutan da abiatzen dugu. Ekartzen dugu, mucho esta vez, esta semana no han llovido mucho en Borrega, eta ez dakiz zer, babes bat ipin jo zego, zeboran lega animalizek eta eskateko ostuen. Eta horrek gauzak diz, betetzen gaitxuela. Dino zu jo. Eta hori antolio izan hau txuntia, zuk imagina, jo, zazpi erri horretako lurre hor dago, eta sustraizet hortik jango da, dago, jo, eso es la, politikamente da, la unidade de los otros, dira, dira, eta hori gau zelan, dizu, ze politxa, ze total nik Angelen errotzak, da, bostuni edakatez, zeingo, apresera eroe, la historia, el carrera, la empresa, no sé si, han estado desde el 17 de enero al 44 juntos. Han recibido hostias todos los días, días y días también. No chugara gubizoko, honek hemendik banatzeko. Bat motrillera da besti gustu dire. Eta salte gotza beti, ikusten dute dient, mira, ez da kira gube, ahi izan tu abuelo y mi tío. Y están mirando y dicen, que pesao son estos nietos nuestros. Eta, bueno, guzti honetaz, laizter, espero dugu, Oiarbu plazak filme bat, dokumental bat egiten dabil, gara ma, bueno, ba, guretzako izan zen karagarrea, etorri izan gurekin Pragara, ikusi duzuen zati hori berak erbatutako ba ere bada, eta hirugarren egunean berean esan zegoen, hemen, zozer gehiago dago. Eta, bueno, ba, hortik hilabete batzuetara hasi zen grabatzen, apurka-apurka familiak kontaktatu egin ditu familiei elkarrizketak egiten dago, eta horrentxe bertan gaur Alemanian dago baita ere, egon da horrein dela bi hiru aste Pragan, hiru mila eta piku kilometro egin ditu bere ekipoarekin Frantzian inguruan, eta, bueno, pues, guzti hori, ba, nirgonen baten behar badamen ere proiektatu egin, esakio. Oso,
Vengo y en el tubo. Gente que yo no puedo. Eso es nadie que se ha movido. Y se lo va a hacer, se lo va a hacer, niño. Gaur baino gehiago beteko dugu, espero dugu, baina, bueno. Zodien ez oiz mendi dago eme, eta... Galdera egiten duzu, eh? Eta, boni, prozesu guzti honetan, zuek seguramente zerrenda asko egiten duzu ez eskoa egiten, eta zerrenda bat jaso egiten duzu ez, oza, nun jasotzen da... Ze, egiz da, zuek esan duzu moduen askotan, familiak ez da jakitzen nun edatu ziren... Ba, nire lehenengo naia, hasiera baten esan zan akutsu bat jakitea, erreikmunaren. Baina gero, konturatu nintzen, kontaktatu egiten dituen familiak ez egiten bezer. Non zuden artxiboak, non abilatu, zer egin, non galdetu, eta esaten dezuet, atera kontuak. Alemanek digitalizatu egin dute guztia. Ikusten dituzen Alemaniako araolzenen, dagoztanak online. Ola, harakatu ginen duzu eta zare bat, zuk sopra. Gero, frantzesek eskari ofizial bat egin bat duzu, frantzesei. Hau da, interneten badaude zantzu batzuk, topatu ginen dituzunak, eta gero, eskatu ginen dituzu artxiboak. Artxiboiek eltzen dira, ordein duz, ez asko, fotokopiak, eltzen dira iru, lau, hilabetera. Espainian badaude. Badagoz apurka-apurka digitalitzatzen, baina oso atzeratuta daude, eta eskatzen duzuena zeho zer, artxibo aga batera, pues dira urtetabiko. Ordan, ikerketa geldotzen da burtsu bat. Ordan, ematen du, ni ikusten nuen nola bumera jantzeko bat, ez? Esaten nuen, bidaltzen dut, urrutira doa, Alemaniara arte, Txekiara arte, eta gero bueltatzen da. Txekiarrak adibidez, zu eskari bat egiten duzu, eta onartzen badizute zu eskaria, hau da, nik nago, ez da, nik nago radizkota nahi dute jakin, eta esaten dizkiozuz iten batzuk, eta berak esaten, beraiek esaten dute, bai, onartzen dugu, jartzen dute historiagile bat, eta ordura gotintzen dituzu, eta gero fotokopiak. Hau da, gutxe gara bera, berrogeita hamar euro batik, ikerketa zabal bat, topatzen badute zeu zer, badutxe bera bera, horren dut. Orduan, klar, gu ez dugu jakin, hori. Hasiera batean, hasi ginen, itxuan, galditzen. Hasiera batean, frantzese baseko, arro zen, baitare, baina txekierrek ez daukatzen dana, baina esan dizun modu. Horren da, lan bat oso geldoa. Eta, gero familiek ere guretzen duten informazio asko. Anton moduan eskutitz bat, beste batzuk, beste deklarazio bat, argazkiak, oza, da lan bat oso sakabanatuta. Dagoena eta orduak ematen ditu. Orduak. Horra hor zen, eh? Bai, nik horregatik, lehenengo agunetik erabaki nuen dena partekatzea. Eta konturatu nintzen ezin dela ikertu ezer izen bat bilatuz. Hori da nire nidakin amatara. Enrique Monerra egitez dauka zazpi homonimo. Enrique, eta abizenetan ez nazartuko. Monet. Hor da, ibiltzen bazara temati, zenbaki batekin. Eta temati izen batekin, zoaz, eltzen da momentu bat, ez da gure zer, minago. Ni gobendatzen dut, adibidez, zabaltzea, hau da, esan nahi dut. Antonio Medinak, orain dabil oso temati, bere aitonaren lagunekin. Horban, badakizki izenak, nortzuk egon ziren mehatzo erretan, eta horrein ezke jakin izan du, zer gaitik harrapatuta egon ziren. Hau da, egin behar duguna da, lore sorta bat emoduen, zabaldo kurtsu bat ikerketa, eta horrela bai topatu dudateke. Ez gaite zen tematu, ez goaz, ez gine bat egin artxigo espainiolera, ez, joan zaitez frantziara, galdetu, eskatu. Behar badaz, bolada honetan adidez, Antonek topatu egin ditu, pilo bat gauza, ainoldi eta frantzien guruko gauzatxoak, eta eltzen zizkio. Horregatik esan nahi dut. Zabaldu behar da, hori.
inorik azkenien dau, igual bostun pertsona ikerketa bardinek, oza, bideratzen azkenien. Honik hori bai falta notatu dela, oza, ikerlari asko dauz, izen asko urten diez emainan edan, baina ez dau igual leku bat kontsulta horrek egiteko. Hombre, esaten dizut, prozesuak oso ezberdinak dira. Alemania egin dutena da alekei bat. Zabaldu dute artxibo guztiak. Eta aukitzen baduzu santzu bat interesgarria eskatu dezakezu. Eta gainera ematen dizute. Eta ia estantean. Baina beste guztia, bueno, beste irakurketa, memoriarekin beste irakurketa bat daukate. Frantsesak adibidez daukate dena gordeta, baina eskatu behar duzu. Eta espainolek daukatena da ikaragarria, Salamanca, Guadalajara daukate pilo bat gauza, baina falta zaie medio bat bitu. Hagan, Archivo General de la Administración horretan, gordetzen da, adibidez, Archivo munduko embajadatik, eltsan den momentu bat, ala doaz, duala, baina taran batela urteak eta urteak. Nik eskatu nuen historioaren inguruan, Agustin Jimenoren inguruko ikerketa horretan, informazio bat banekien hor zegoela. Beraiek esan da. Ez badaukagu. Galdetu eta hortik urte eta erdi da jaso nuen. Deitzen nuen biru astero behin. Eta azkerean esan zidatean, jo, azker zindugu ez ere egin. Eta euskagu hiru ordenagaiotatik bat bakarri dabil ondo. Bat bakarri dabil ondo. Eta eskanerrak ditugu eta bakarra horrekin egin dezakegu fotokopia. Eta azkenean ez da, ez da, esan, berroita bot zentimo ziren. Eta gero, zaitasunak ere jartzen dira. Txekian adibidez egiten duzu transferentzia bat zuzen. Eta jasotzen duzu bere ala. Eskanetuta zu e-mailera. Frantzian, gauza bera, egin dezakezu txeke batean, edo zuzenean ordaindu baita ere bankutik. Espainia, joan basaz, bankutik paper bat, bankutik joan behar duzu ordaintzera, ordainduta dagoenean bidali behar duzu kartaz, oza, esaltasunak gindu erkatzen dira asko, orduan zaila da, normal, historiabidea zuen, gara, zailtasunak topatzen badituzu, azkenean deltzen da momentu bat ezin duzu nahurrena egin. Eta igual beste batek topatzen du beste gauza bat. Orduan, zare hori nik usten duen ezin bestekoa interneten ingurren da. Ezker, eta horre batik zabaldu duen webgune bat eta blog bat. Ezateko zer egin behar den momentu batean. Gauza asko daude, artxiba bat adibidez, akaba dut da. Adibidez, zuk meharren adibidez, orain, zuk egiten duzu, eta egin dutena da digitalizatu, baina Excel moduan. Baina, gara, originalak gordeta dauzkate, oda, eskatu dina, zai. Baina, gontxe bera berean, joaten zara, gira, adibidez, zuk mereko, adibidez, Angel Lekuona, Antonio Medina, eta beste pilo bat, antzelez zumerren dago ziren. Eta hor, ahalik badakatea, gutxienez, izen eta abizenek, topatu ditzatezuz. Eta Gernika Berri? Bai, bera... Gernika Berrikoa, bai. Angele hor, claro, esko euskaldure bertona llegazinen ikusitxe zelako esen zarego egin, artilezena, ordunen abakiren, benen zingara bilik, eta telestor montonek eta horrek erabaki den lehenengo euren erabaki zientza lehenengo euskal herretzen jartzea olako errefusiatuen esparru bat. Baina, iparraldien, ose, ipar euskal herriko parlamentari jo izen zan, Jack Zibarne garai. Euskaldun esan, baina, berak zaten, zelan, euskaldun horrek gerratik datozenak, hemen, euskal herretzen zuberoan. Horrek gaiztu ditiz, horrek horri jendien, horrezen dut, espuera. Horrezea ditik gurzen jarri behar esparrori. Gurzetik ipar euskal herrite, ose, zubero gara da, 15 kilometro bitxio. Eta
Erabaki ja hori izan zen, lehenengo batu Euskaldun guztitzek, jolazi urmeren egon ziren Euskaldun guztitzek, pentsanik be, egonen baten behar bada egon rekonkista bat eitzeko asmugaz. Horregatzi, ba, bueno, mugan ondotik, egon zan beste historia bat hor, joder, Bielsa hortik ondotik, egon zan, la rekonkista, esan zena, sartu ziren republikano pilo bat, baina... Turuzetik eta. Baina esan, adibidez, Turuzen estatu espainoleko jente pillo, estatu espainol pillo, ez ez Turuzen. González pillo bat, Alexandre Gortz pillo. Bale, bale. Historia kuriosoa da. Turuz inguruko erre guztiak errepublikarrenek askatu zituzten, edo asko. Turuz bera, lehenengo, non gerra Alemaneak bota zituztenean, lehenengo polizi lanak Espainiak egin zuten, Turuzan. Zora, asko izen zan, behar bada igual. Memoria hori. Bigarren mundu gerra amaitzen zanien, zara, bueno, ja, que Hitler eta Mussolini ja akatu dugu, behar bada, ja, Frankon kontra jongo gari zen, eta estatu batu harrek, eta inglesak eta laguntzen dut zuen, ja. Turuzan adibidez, Varsovia, gero hor dago, zituen ikaragarriak, Varsovia ospitala, Espainiol Errepublikan medikuek zabaldu zuten, guako erokin, eta hor dago historik ikaragarriak. Ikaragarriak gu asko egin ez dakiko. Ez dakiko. Ezko esati bat, historiako esati bat nik uste dut, izildu, dine, izilpean dutu zala, dinotari bidez, bere, oza, ogurro zabaren historia, izilpean dutu zan urteetan, pero beraz izalako, eta suputen dut horrela, pie bat jente, ez? Zena egin zituzten eta hori, da goza bat, ez zelitz egiten horren gainean, ondalean. Ja, pues. Ura etxe begon zan depreso, trabajado egiten da. Zaban ez zebe kontaten, inoiz egon jai den baten, ez zen kontaten, baina alako baten, hemen marapillo egiten dako, nahi, hau zen kontak. Nakabaten zan historia. Gau bagenek izen gula etxean egon zola, da birritxen ganera. Han Pirineotetik hil izan, nengo gore peinaldeiatik, eta gero Pirineo oso esarakatu bat, gure txek. Baina gero bertolako zanien, eta Franco hil zanien, Galdakaoko batek, Urtubaik, arek, eta gizien lan lortu ban, zerrendin. Del Batallón de Trabajadores Disciplinarios número 38 del Roncal. Zaldun, urtero, urtero, maiatzen ekainien, bihatze ban, mutun bat. Makinez idatzitzen, gutun kuriosuek eta barrera bezde bizetzen zen. Eta batuten ziren, matizienan erratik batuten ziren, azador ostendik. Eta nio jaten nintzen gura itxerra, Cecilio Inzuntza, Monjo, Txomira Rautze eta beste Gernikar batera, eskoaten nire forzi ez da, eta benetan, prestesi esartzen zen, zen, gero, urrengo urtien ikusten zen duen bat, jo, hanka baten falta. Bestie, hemen zure, bestie, arpegio lan hori edo, humo edo bila. Atrizte egiten zan balo, bueno, Cecilio Txun zan motxu, adibidez, bat dut egiten. Betik altaten, eta bon. Baina, batuten ziren, eta ba, gizon horri esker, eta gehur egun urtero urtero, horre Roncarien onduen ligaleko gainen, egiten dut zer horrego ustain, ez. Ekainien hirugarren zapatu edo dobekan, egiten dut zer horrego benaldi bat. Eta, bon, bila superviventen astaus. Nigo San Luis Ortiz Alfago eta horrek egon ziren, baina horre batuan ziren, den da zitu urtebaz. Da horrek historitze, ba, nik dekoten batasunen da, pentsaten dutela beste batzuen txako igual bultzaldi izango zal, izango dala gukitzen dugu nire bidea. Ikerke da hori, nire horregaz dira da posaren dago. Berro baita, marro, irurion bat euskal dira deportatu bat. Eta berro baita marro bat bilbotar, gipuzkar pilo bat, badauz pilo, elkarte batzuk daude hor lanean. Gauza guzti horien, nork ezagutzen dugu Ambrosio San Vicenteren historioa? Horregatik jarri zizuek, ez da basarrik Angel Usturiak bat. Martin Hurtado Saratzo adibidezan, ziren notarioak eta abokatuak bilbo, notak daki, nortzu ziren horiek. Eta hori,
batzutan esaten duenean, bitxikiri moduan, Ambrosioren aitak ireki zuela jaurearea ezagutzen du, jaurearea ezagutzen du, ez? Bueno, igual gazte, ez? Baina, bueno, kontua da, bueno, bera egin badu, semea, adibidez amerikarrek goraipatu duzuten, Ambrosio San Vicente. Eskutsitz bat egorkitu nuen, non amerikanoak diruz ordaintzen dute, ziren, laroi bat militar abiadoreak zeharkatu laguntu egin zuen Bilbora ino. Hau da, egiten zuten azan hartu Bretaña inguruan, eramaten zituzten Bilbora ino. Orduan, lan horiek komet zarea bai ikertu da nahiko txo, ez? Baina falta zari egual hori hartzun hori, ez? Hori ez orain gurs zaudeten egiten, agian egin daiteke komet zareari buruz. Komet zareari buruz egin zen erakusketa bat Santeko Museoan eta beste leku batzutan egon zen. Baina gero betiko, adeinot. Baina hor badaude mugarra eta lotura batzuk ba, erabaten gaitu bena onarte, ez? Bueno, eta gira gurs ere, dino, zenbat urtetan, dino, baso bat bi urtuta egon da, eta eskerrak amikalde gurs dagoela, eta dino, bera jendea kriston indarra naiztan, agusiak izan kriston indarra dutela, jarraitzeko eta bere nahia horrein da, ere antxeo zer egitea, ze badaukate, bueno, lekutxo txikitsu bat, norbera joan da ikustezakena, baina nahi dute zeo zer potenteago egin, baina ezke ez da inerreza. Nik ezagutzen dut horren kasua adibidez, Bernet Agiesen, Tuluz ingurua, horre ere dago elkarte bat, eta hortik atera dira hainbat gauza. Adibidez, elkartea sortu zen, hor ez egon ez egin desagertuta. Elkartea sortu zen eta lagatean handere batek izan zuen. Nik daukat duna mara horako maleta batzuk, irudiz beteta. Eta esan, Jugoslago duten marrazkilaria zela, eta Jugoslago batek egindako laburen bat edo irudi, retratu eta altzorrak, behin dik ere bada oso batik. Horregatik, ez da bakarrik egiten zabalkundi egiteko, ez eta behar bada, atera ikizkela gauza pilo bat. Aritik tiratzeko, ez da? Edo zen gauza egizan, da, guri Antone Gaskotan kontatzen du, Bilbon egin ziren, gogoran egin zan elkarte hori, eta horri esker, moiatarrak, okupan dituen. Jogilean horako jarnolaldi batzuetan horre gogorra institutuan dekon behien eta izan zan bases de datos de no seke, de memoria historika espanyol eta guk ordurako bagenek izan zei o saspionen historize eta horri txan dikute, bat nire guztatun dazten desala gauza baina horri txan txan ditxeta eta atak izan eta gero akabasa dien zara bat du no da rodo si pregunta, ze bueno, aquí la porta eta du nik esan, no, jo, bera, aquí siempre hablamos que si las cunetas de aquí, que están muy bien, porque hay que sacar a los muertos de las cunetas de aquí, eso es verdad, pero los verdaderamente olvidados son los 9.500 españoles que estuvieron en campos de concentración. Nosotros hemos descubierto que hay las cenizas de 6 prisioneros del Estado español en un crematorio de Paraga, de Isena, que van a pasar. Las han venido en Rafael Moya Pujol, en el Honduras, en San Morroate, dicho en un lugar, teléfono a la puta. Bueno, pero si uno sale, no está aquí cerca. La verdad que se hace. Pero acaba saliendo esa. No, es que yo trabajo, yo soy de Mallorca, trabajo en memoria democrática, pero realmente tengo que coger el vuelo para volver a La Palma. Lo rengo un in de chunda, me la gaseo con echen berbeta, eta, verá que se hace. Jarrua de macho cantora tu mureko gusan, eta el pesueta ni kobatia, etorri aldan, eta yo no, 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 eta pues me tocó cara cruz es da hori bakarrik baizik eta horri esker hau da horrako ekimenen zer ekartzen duten horri esker ezagutzen zuen Moya a Rafael Moyaren alaba osea ikusi duzuen Rafael Moyaren estropestena jarri zuten zoneren alaba eta udan horri esan genionean alabari zure aitaren arrautzak eta patu ditugu iruro eta pasazik dut eta gero. Ez, atera kontu, ez? Ikusi duzuan moduan bideoa, Antonio Clementeren errautzak ere horretzen dela.
Duan, esan nahi dut, horako gauzak egin behar dira, eta berbero nahi du, eta hemen akutsu bueno, dira. Hemen noiz behar dugu eta suportatzen dut jende askagileago ikusiko duela. Beharrezkoa da, zabaltzea. Eta erakusketara jende asko etorri da, eta zerrendan esan dugu, eban, ba, nire eta bebai, eta begira nien etien, eta, bueno, hori ere beste mundan ditu ziaten, ondarrigin ere badaudela, eta bursetik berrogeta zazpien da gilitar pasatu zirela, eta nahi dutela tira, hori da, nik uste dut zuena oso bide luzea, baina polita izan da, eta esperantza ematen dizu, esateko handik hemendik, honekin eta besterekin hitz egin da, eta hori da datu gehiago konpartitu, ze hau ez da tesi baterako gorde behar dugu gauza bat, baizik eta atzetik pertsona dauz, eta familiak dauz, ze oso nahi dutena jakin, ez da, orduan, bai, hori da, pizka bat, eta behar da lan lako jentia, claro, beste batzuk igual, ba, dertka den el olbidu, dintu, ez, bai, nire dut mugidu atxamar bat ere, horan gertatu zen, eta fin. Eta behar dira historiolariak eta behar dira historiolariai laguntzen dietena. Ze batzutan historiolariak, dinot, ez daukate nahiko denbora zen. Bere lanetan daude, eta badaude jubilatuak edo denbora duten pertsonak hor, ta, azkenean lortzen dutenak elkarrekin horrelako gauzak egitea. Azkenean, zer da nahi ez da? Jo gorro zer betxe izabaldu itxen dago, da? Nik behin, bero ez du, nahi duzune, nik baleko, nik erakutsiko dut. Nik ez dut itxen dago, nire betxako, nire postasun erako bakar-bakarreko lako gauza egoista bat. Nik itxen zara zabaldu, Unaik adibidez, deko blog bat, egun da zure laro eta piku zarrera arte ezin badako zan ja. Eta, bueno, parte bat dutzen duz gauze, eta informazio gehiago bat gauze hor dago, eta azterka batzuk, eta, bueno, eta bizita asko egitzen ditu. Ba. Bueno, bizita, bale, izan itxen sartzen asko, eta mutar gozitzen. Blog, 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 eta hori liburu bat idatziko dela, akabatzeko dela. Eta finalto, novela bat, akabatzeko dela. Laster, Novela bat? Bai. Novela, eh? Ez multimedia, da? Ama, kabe, eskera. Bai, ni... Baina, historio gire bat, historio gire bat, novela bat. Ez que, horre baten zidan, dara gotea blog bat, azke bat, eta gizu zen. Da, bitakoratzeko bat, eta hor jartzen dut, Ordan hori guztiak, historio guztiak topatu egin ditu denak, ba, batean zuen hartuko zire bat ere. Ordan esan, batuko dut bihurtu txiki bat. Eta horretan bat, gara ba, bi urte eta errik, gai ikerketa guztiak. Gauza, gauza bitzia behar dira, gauza, adire esan, Robert Uranga, da, Gregorio Urangaren, Urangaren semea, topatu genuenean, ez historio bat. Arek, de repente esan zigo, oai, nik gogoratzen dut edo, oza, pilo bat, aita, kontatu eta, batean bat bai, kontatu gurizu bat. Claro, kontatzen dizu. Mi padre estaba en Jalisco, y a las 4 se levantaba todos los días y repartía el café a la guardia, al cambio de cuarto. Abai, ahora la intención, bai. Eta azke usten zuten txakurra gabaz, inorez mugitzen. Eta, karo, nien joaten nintzen katilekin eta, karo, ezin nintzen defendatu, eta azka, eta kauska egiten ziren. I un dia, iba con dos cántaros de café, no se que, pues, tenia que llevar y no tenia para defenderme, le dice el padre. Y cogí un cazo de la cocina y le pegó un golpetazo al perro. Y lo mató. En el campo de concentración, el perro del comandante. De Jalisco. Claro, esas historias, ahora en el contacto de Jesús, y va a buscar ese trabajo. Esta serie de Jesús, va, Seguimos en el PT. Se acuerdo la tela. Saldrá. ¿Eh? Saldrá. Seguimos en el PT. A ver, dado caso, el Bicatillo Café. Txakurra hilda, goizeko ordu txikia, bostak inguru, txakurra zando garen, bat. Eroan zuen, zukale da, zabaldu,
diskutatu lurraspia, eta horrengo egunean, eta horrengoa, galdeten zuen komandanteak. Non dago nire txakurra? Non dago nire txakurra? Agertu arte, on, bat hil, hi. Gregorio Uranga, idatzi zuena, Angelen, eskutitza, zer pentsateko zuen, gogorra, eh? Iru azteta gero, Gregorio Urangak, zer egin zuen txakurra egin? Kendu lurretik, azala kendu, eta zuru jotxo batzuk egiten zituen arabiz, eta sukaldeko ezin zuen frijitu, horren usaitzen zuen, esaten zuen zemea. Eta ez egiten zuen, ba, adreioen arteko horretan, sartu txinean, eta zuru joiek arabiz egin dako, zuru joeto edo rogitu horiekin, ba, hauma, umetu egiten zen, eta horrela jaten zuen. Eta arabaten zuen, nori, gaizoei. Horietatik, zein duzik, angelin nagozio nori.